Gaurkoan ekimen ikusgarri hau egitea pentsatu dugu labeko kide ezberdinek, hain zuzen uste dugulako greba egun batean anormaltasuna izan behar duela nagusi. Ezin dugu utzi jendeak normaltasunez nabaritu behar da greba egun bat dela. Arrazoi asko dugu grebara joateko, pentsio duinak, bizitza duina, lan duina, prekarietatearekin zer bizitzen dugun egunerokoan, gauza asko ezin dira onartutzat eman. Eta beti Euskal Herrian ino baino beki jakin dugu beti gauzak irabazteko modu bakarra borroka dela. Eta gaurkoan ere gure borrokarako prestutasuna agertzea, 11 arrazoi dugulako eta jende animatzea gaurkoan greba egiten eta mobilizazio guztietan parte hartzen.